eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du eta azken egunotako euritanta apurrak ez dira aski izan iturburu edota urtegi batzuk elikatzeko. Ipar Euskal Herrian esaterako lehorteak segitzen badu urredangarria zelantzan izan daiteke. Horren aurrean Euskal Elkargoak 100.000 botila ur eskatu ditu behar izanez gero banatzeko. Hegoaldean berriz esako urtegia 15% dago beteta. Hori ala, Bardeako lurren urestatzea eten dezake Ebroko Ur Konfederazioak eta Nafarroako gobernuak lehortearen mahaia aktibatu du. Araban berriz nekazariek ere sufritu dute urreskasia. Hala ondorioak sufritzen ari dira besteak beste zereal, ekilore, patata eta erremolatxa ekoizpenetan. Ordea Bizkaian, Urpatzorgoko kide ez izatearen ondorioak jasaten ari da Karrantza. Beitegien beharra asetzeko ur nahikorik ez dute herrian eta beraz, ura Kantabriatik ekartzen hasi da udala. Arratsalde on, idortearen ondorioz egoera kezkagarria da Euskal Herrian, sakonago helduko diogu laster lehortearen gaiari. Izan ere, lehenago bada bestelako gairik aipatzeko astearteko lerroburuetan. Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 arte. Arabako metalgintzako sindikatuak eta SEA patronala akordio batera iritsi dira Bartala ere, ELA sindikatuak salatu du eman diren mugimenduak ez direla nahikoak. Guk berriz, Ibai Intxaurrondo Lab sindikatuko kidearekin hitz egin dugu eta honek azpimarratu du aurrera pauso handia eman dela akordio honekin entzun. Dagoeneko firmatu da Arabako metaleko aurre akordioa. Labetik garrantzi handia ematen diogu aurre akordio honi. Besteak beste, 2003tik metalean, Arabako metalean eragin mugatuko hitzarmena zegoelako. Eta 19 urteen ostean esan dezakegu berriro ere Arabako metaleko langilek badaukatela eragin osoko hitzarmena. Eta egun honek ere badu beste gai bat izpide, aldeko sententzia jaso du UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi du ez dela beharrezko euskarazko B2 maila egiaztatzea lanpoltsa horretarako sarbide izateko. Hala 2021ko deialdi publikorako oinarrien bigarren puntua baliogabetu du eta agindu B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartzeko. Lab eta ELA sindikatuak ordea erabakiaren kontra azaldu dira. Ekaitz Oianguren ELAko kidea eta Iñaki Ruiz Labeko kidea aurren ezurre. Epai hau beste eraso bada eta gainera borrokatuko dugu gure esku dagoen guztiarekin euskaldunon eta euskeraren eskubideak denak. La sindikatuak balorazio oso txarra egiten. Administrazio publikoaren eremuan euskararen erabilaren normalizazioa oztopatu nahi duen eraso larri bat dela uste dugulako. Izan ere, sindikatu baten interes korporatiboek lagunduta berriz ere euskaliztunon oinarrizko eskubideak zapalduak izango dira. Gai zaldatuta hezkuntza legearen aurre proiektuak eztabaida eta haserrea piztu du berriz adostutako itunean jasotakoen bueltan bereziki. Hasiak dira, alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen eta gaur gurean esaterako Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariak iritzi dio gaiari adi. Gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea aipatu duguna. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren sorrera izandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, euskararen arloan. Euskal Hezkuntza Akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Bestaldetik Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera
joan da, eta orain Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Bada auziaren bueltan, kritika zabala egin du Ines Baigorri Abra elkarteko presidenteak esanez, kontseiluak hartu duen erabakia legearen kontrakoa dela. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa, y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Eta Gorka Ortiz de Zaratik ikertzaile gasteiztarrak Taylor domina jaso du. Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona bihurtu delarik. Produkzio Ingeniaritzako Nazioarteko Akademiak aeronautika industriaren alorrean egindako ikerketa lana saritu du hain zuzen ere, eta berarekin izan da Hamaika Telebistako lantaldea. Lortu dugu, domina bat lortzea, eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Lerroburuekin bukatzeko Gasteiztik Donostiara egingo dugu salto. Izan ere, gaur arratsaldeko 4:00 aurkeztu da Donostiako zinemaldiko zinemira atalean 918 gauz luzemetraia. Arantxa Santesteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak jasotzen ditu obran, eta berarekin hitz egin dugu eguerdi honetan, entzun nola aritu den biografia dokumental bat ere izan daitekeenaz. Orduan ikuspegia izan da memoria ariketa bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu kritiko, sensible, ez dakit, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez? Baita gaurkotasunetik ere bai, eta gaur egungo nere ikuspegitik, ez? Hori izan da pixka batea asmoa. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du, eta azkeneko egunotako euritanta urriak ez dira nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Udane Arbeo lankideak emango dizkigu xetasunak. Euri gutxi bero holde handiak, azken hilabeteotako eguraldia halakoxe izan da Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu du bertoko paisaia eta egoera. Ipar Euskal Herrian esaterako Meteo France erakundaren arabera, Euskal Herrian aurten 175 gutxiago egindu euria, eta aurtengo uda izan da inoizko beroena. Horrek muturreko egoerara eraman ditu. Ildo horretan, Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri du Ipar Euskal Herriko 95 herritan. Eta abuztutik zenbait neurri bete behar dituzte herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak dituzte, eta guztiz debekatua da ibilgailuen edota etxe aurre aldeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekoen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Datozen egunak ere lehorrak espero dira eta kezka zahartu dute udazkenan etorlitekena ere. Urreskasiaren ondotik eurite handiak helduko badira uholde handiak ere gerta daitezkeelako. Egoera hain da kezkagarria Euskal Elkargoak ez duela baztertzen ur botilak erabiltzea. Hain justu 1000 ur botila eskatzea erabaki dute behar izan ez gero ursanoa segurtatzeko. Izan ere behar bezala tratatzeko aski urik ez badago, elkargoak edateko ur botila jarri beharko ditu herritarren eskura. Hegoaldean ostera esako urtegie 115 dago beteta. Ebroko Ur Konfederazioak ezoikotze jo du esako egoera, eta hornidura eta aimari ekologikoa bermatuta daudela ziurtatu arren, ohartarazi du Bardeako nekazaritza lurren ureztatzea eten dezakeela. Urtegiaren maila 50 hektometro kubikotik jaisten bada. Uneotan 67 hektometro kubiko daudean bilduta. Irail bukaerarako edo urri hasierarako espero dute ureztatze kanpainaren amaiera, baina seguruenik murrizketak ezarri beharko dituzte euri faltagatik. Nafarroako gainerako urtegien maila apala da ere aurrek urtetako datuekin alderatuta, baina konfederazioak esan du normaltasun osoz funtzionatzen ari direla. Hala beteta dago Aiozko urtegiaren 148, Itoizkoaren 139 eta Eugikoaren 160. Testu inguru honetan Nafarroako gobernuak lehortearen maila aktibatu du, sektoreko eragileekin diagnostikoa adostu eta prezipitazio faltaren bilakaera eta ondorioak aztertzeko.
Hondakinak ere hizpide izan ditugu gaurkoan, izan ere Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen Sasieta osatzen duten 22 udalerriei emango die zerbitzua eta urtean 18.000 tona hondakin baino gehiago kudeatuko ditu. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen. Instalazio horrek hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua amaitzen du, mankomunitateen bilketatik hasi eta Zubietako instalazioetan tratatu eta berreskuratu arte. Azpiegitura hau Beasaingo zabortegi zaharrean kokatuko da, eta lursaila Sasietako mankomunitateak laga du. Transferentzia estazioak inguruko 22 udalerriri emango die zerbitzua, guztira 72.000 biztanle direlarik, eta urtean 18.000 tona hondakineko volumena izango du. Gauzatzeko 2,5 milioi euroko aurrekontua du proiektuak, eta 9 hilabetean amaituta egotea espero dute. Sasietako transferentzia estazioko lehen harria mugarri garrantzitsua da, eta azpiegitura berri hau hilabete gutxitan egongo da martxan. Jose Ignacio Asensio ingurumen eta obra hidraulikoetako foru diputatuak gogorarazi du transferentzia estazioak bitarteko instalazioak direla, etxez etxeko bilketa zerbitzuen eta birziklatzeko eta hondakinak tratatzeko azpiegituretara garraiatzeko zerbitzuen artekoak. Ildo horretan, zerbitzu homogeneoa bermatzen dute, mankomunitate guztietan berdintasun balditzetan. Ostera gaineratu du Sasietako transferentzia estazioa dela Gipuzkoan hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua ixteko faltatzen azken pieza. Horiek ala Gipuzkoako hiri hondakinak kudeatzeko plan orokorrak aurreikusten duen 8. eta azken azpiegitura izango da Sasietako instalazio berri hau. Estas instalaciones evitan largos traslados y costes económicos. Ekonomia arlora salto, Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du gaur. Hain zuzen ere, beza 21%tik 5%ra jaitsiko duen dekretua da ministro kontseiluak onetsi duena. Neurria aurritik 2022ko urte amaierar arte egongo da indarrean eta Euskal Herritarrek 9 euro inguruko merketzea izango dute gasaren fakturan. Aiara Durreta. Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du. Izan ere, Espainiako ministroen kontseilua bildu da eta gasaren beza 21%tik 5%ra jaisteko dekretua onartu du. Urritik aurrera indarrean egongo da neurria, Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak irailean iragarri bezala. Alberto Núñez Feijóo Alderdi Popularreko buruak eskatu zuen neurria, inflazioaren albo ondorioak gutxitzeko asmoz. Baina zenbateko merketzea izango dute gasaren fakturan Hego Euskal Herritarrek. Okuren kalkuluen araberan 9 euro inguru aurreztuko dituzte. Hori bai, beza jaisteak eragina izango du Espainiako estatuko kontu publikoetan. Maria Jesus Montero ogasuneko ordezkarien ustez, Espainiako estatuak 190 milioi euro ordaintzeari utziko dio. Bian bitartean, iberdrolaren mozkinek gora egin dute 2022ko lehendabiziko hilabeteetan eta 2075 milioi euroko irabazi garbia izan du. Enegaz enpresak berriz, 215 milioi euroko irabazia izan du. Bada enpresen mozkinek gora egin dute eta kontsumo prezio indizeren igoerari aurre egiteko asmoz, elektrizatearen eta gazaren beza jaitsi ditu Espainiako gobernuak dirukutza publikoen murrizketan eragingo duenak alegia. Lan gatazketan aipatu dugu lerroburuetan ere. Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 arte. LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin, elak ordea uko egin dio akordiorako oinarriari, esan duenez gabezi handiak dituelako. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta SEAk patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren, ez ziren nahikoak izan eta berriz elkartu ziren arratsaldean bilera batean. Azken bilera horretan, LAB sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietzi zuen. Berebiziko garrantzia ematen diogu ere langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere metaleko langile bat lan istripuat jasaten balin badu lehenengo egunetik 100% osagarria jasoko lituzkela soldata errealetan. Eta horretaz aparte, ultraaktibitate klausula, aplikazio klausula eta beste hainbat eduki.
Gauza korrela, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 urtera arte. LAB sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala labetik arro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik. Arro gaude ez delako iaz aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekin bideak eginez eta edukiak plazaratuz. Eta argi daukagu hau gabe, dinamika hori gabe, ezinezko izango zela iritsi garen lekura. ELA sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz SEA patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Eusko Jaurlaritzak helegitea jarriko dio Gasteizko administrazioarekiko auzietako bigarren epaitegiak astelehen honetan kaleratutako ebazpenari. Ebazpen horrek arrazoia ematen dio UGTeri eta albidetu egiten du euskarazko B2 mailarik ez duten izangaiak Euskadiko udaltzaingoen lanpoltsan sartzea. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak berretsi egin du gobernu bileraren ostean emandako prentsaurrekoan errekurtsoa jarriko dutela. Hala gogoratu du 40 urteetan zehar euskarari buruzko hainbat dekretu onartu direla tartean euskararen erabilera normalizatzeko dekretua eta hor irizpide batzuk ezarri zirela. Orain ezagutu den epain honek ez du aintzat hartzen 40 urteotan gure administrazioetan egin den bidea azaldu du. UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko B2 maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lanpoltsako sarbidea izateko. Beraz, erabaki horren bidez, deialdi publikoan B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartu beharko ditu. Euskadi Irratian, Raul Arsak, UGT sindikatuaren idazkari nagusiak, uste duenez, 45 urtetik gorako langilei, salbuespen gisa ez lieke hizkuntza profilik eskatu behar. Irratian ere, Eusko Jaurlaritzak baieztatu du helegitea jarriko dio gaur kaleratutako ebazpenari. Euskalgintzaren kontseiluak gogor salatu du ere Gasteizko administrazio auzitegiaren ebazpena. Horrekin batera, sindikatua ez dator bat ebazpenarekin eta salatzen du erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egiten eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. Beste eraso bada euskarari euskaldunon edo herritarron hizkuntza eskubideentzako beste eraso bada, zeuk ez dugu inondik inora konpartitzen. Hemen pasatzen dena da, OPE bateratu edo lanpoltza bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen. Eta hemendik elatik eskatzen dieguna da gure udalei, Eusko Jaurlaritzari ere, baina batez ere gure udalei, bakoitzak bere epe propioak egin ditzala, lanpoltza propioak, horrela bakarrik bermatuko baita euskaldunon hizkuntza eskubidea, euskaraz hitz egiteko eskubidea eta euskara bera ere legitimatuko dugu udaletxe bakoitzak egiten baldin baditu bere OPE propioak. Gure ustez, euskararen normalizazioak herri akordio zabalak behar ditu. Horretarako, administrazioaren inguruan aritzen garen eragileen arteko aliantzak fundamentala dira. Eta nolabait denon ekarpena ezinbesteko izango da arazo larri honi irtenbide emateko, ezta? LAB sindikatuak herritarrekiko hurbiltasuna eta integrazioan oinarritutako tokiko polizia eredu bat defendatuko du. Eta horretarako, besteak beste, udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak, otsailean Laudioko udalean langile bat berriz onartzeko agindua eman zuen, euskara munduko 5. hizkuntza zailena zela argudiatuta. Hezkuntza itunaz berriz, Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria entzun dugu lehenago, baina aipatu bezala ez da zer agertu den ordezkari bakarra. Besteak beste Steilasek salatu du sare pribatuak irautea dela aurkeztu duten hezkuntza legearen xedea. Era berean, uste dute hezkuntza legearen aurreproiektuak euskara ez duela erdigunean jartzen eta segregazioari aurre egiteko ere ez dela balekoa. Gaur gainera, ELA sindikatuak prentsaurrekoa egin du auziari heltzeko eta azaldu duenez, aurreproiektu
proiektuari alegazioak aurkeztuko dizkio. Era berean, sindikatuak iragarri du hezkuntza arloko lan baldintzak adosteko mahaia osatzeko eskatuko diola Jaurlaritzari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua argitaratuta, urriaren 14 arteko epea dute eragile eta sindikatuek ekarpenak egiteko. Erreakzio sorta eragindu zirriborroak eta hainbat eragile eta sindikatuk dagoeneko zirriborraren funtsa salatu dute. Horrela, LAB, ELA eta Estela sindikatuek iragarri dute alegazioak aurkeztuko dizkiotela hezkuntza legearen aurreproiektuari. Bada, Estelasen ustez zirriborroak hutsuneak ditu eta sindikatuak gaineratu du gainera, Jaurlaritzak publikoa erdigunean jarriko duela errepikatu horren, hezkuntza sistema privatizatu nahi duela agerikoa dela. Sistema dualak sortzen dituen arazoa konpontzeko, horretarako entzun ere behar dugu lege bat, horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan. Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? Ela beraldetik prest agertu da egingo dizkion ekarpen inguruan Eusko Jaurlaritzarekin nahiz Eusko Legebiltzarreko alderdikidekin eztabaidatzeko. Hori bai, negoziaziorik ezean, Ela prest dago mobilizatzeko eta grebara joateko. Horrez gain, eskaerak bideratzeko eta adostasuna lortzeko lan baldintzei buruzko mahaia osatzea proposatuko dio Elak Jaurlaritzari. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio lege aurreproiektu honi datorren hilabetean. Eta Elaren eskaera nagusienetako bat izango da, lan baldintzen mahai baten osaera, sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. LAB sindikatuak bestalde prentza ohar bidez aurreatu duenez, aurreproiektuak ontzat ematen du euskal hezkuntza sistema propioa egituratzea oztopatzen duen esparru juridiko-politikoa eta ez du planteamendurik Euskal Herriko hezkuntza sistema burujabean urratsak egiteko. Eta gaizaldatzeko beste kontu bat, Gorka Ortiz de Zarate ikertzaile gasteiztarrak Taylor Domina jaso du, berarekin izan da Maika Telebistako Gasteizko lantaldea ikusi. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak Taylor Dominarekin saritu zuen Gorka Ortiz de Zarate ikertzailaren lana. Ortiz de Zaratek 29 urte ditu, gasteiztarra da, eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da. Mondragon Unibertsitatean egiten ditu ikerketa lanak beste zenbait ikertzailerekin. Bi ikuspuntutik ikusi dezakegu. Alde batetik, instituzio moduan lortu dugu domina bat lortzea eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Gero, beste ikuspuntua da pertsonalki. Azkenean, 2017an hasi nintzen ni proiektu honetan lanean, eta egunero, 10 ordu, 8 ordu, 12 ordu, azkenengo momentuan 20 ordu, eta batzutan baita lorik egin gabe, azkenean lortu dugu. Eta lehenenga izaten oso garrantzitsua da zuretzako, baina lortzea ja kristoneko lorpena da. Gasteiztarrak dioenez, mekanizazio prozesuetan piezen gainazalaren akabera hobetzeko metodologia berri bat garatzea izan du ardatz 2021an argitaratutako fabrikazio aurreratuari buruzko bere ikerketa lanak. Azken batean gure helburu nagusia da fabriketan gertatzen dena aurreikustea. Eta horretarako gu garatzen ditugu, esan dezakegu simulazio batzuk, baina simulazio horiek lortzeko eta beraien zehaztasuna handi esateko behar ditugu sarrerazko parametro onak baita. Adibidez, materialen propitateak, ebaketa abiadura, antxeamena eta parametro asko. Eta horien artean dago marruskadura. Eta horien arte zidoen bi metodologia. Alde batetik, zegoen metodologia oso zahar bat, baina ondo zijoana eta emaitzak oso onak zirenak. Eta bestea zela nahiko berria, baina emaitzak txarrak ematen zituena, txarrak esain onak. Zein zen problema? Metodologia ona hartzen zituela 2 urte ensaio bat egiteko. Eta gure metodologiakin lortu duguna da, honen emaitza konparableak lortzea, baina esan dezakegu 2 urtetak 30 minutura jaitsi garela. Orain, ikerketarekin jarraitzeko asmoa du, asko dago egiteke azaltzen duenez, eta zenbait norabide arditzake bere ikerkuntzak. Simulazioekin jarraitza, hori da Industria 4.0 eta dena horren barruan sartuta egongo litzateke, eta hori oso garrantzitsua da, makinak konektauta izatea, adibidez mobil batekin jakitea makina ondo dijoan edo ez, bera bakarrik gelditzea. Beste batetik, guztiok ikusten dugun
elektrifikazio hori, kotxe elektrikoak, kamio elektrikoak eta hori guztia, azkenean pieza asko mekanizatu behar dira. Baina gaur egungo kotxekin alderatuz, konbustioko kotxekin alderatuz, pieza askoz gutxiago behar dira. Orduan, zer gertatzen da, pieza horiek egiten dituzten enpresak eradatu behar dira. Eta beraien produkzioa guztiz aldatu behar da. Orduan, ez badut aldatzen, desagertuko dira. Eta gu saiatzen gara, enpresa... Eta Araban gazte klik-klak argazki eta bideo digitalaren lehiaketarako deialdi berria martxan jarri du Gasteizko udalak. Gazte klik-klak lehiaketaren 14. edizioa martxan jarri du Gasteizko udalak. Hiria argazkitan jasotzea proposatzen duen lehiaketa da eta aurten argazkietan edota bideoetan zoria da islatu behar den kontzeptua. Gai iradokitzaile eta misteriotsu horren bidez, gazteek ustekabearekin topo egitea da helburua. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Irabazleek argazki eta bideo erakusketa bat sortzeko prozesuan parte hartuko dute tutoretzapean, 2023ko bigarren hiruhilekoan. Era berean, 300 euroko paribonua jasoko dute argazki eta bideo materiala erosteko bertako merkataritzan. Eta Nafarroan bilabete zitxita egon eta gero ireki ditu ateak Labasareak Iruñean irudi berrituarekin. Beste gai bati helduta Aitamar itsas salbamendu humanitarioaren elkarteak irabazi du Nafarroako 19. nazioarteko elkartasun saria 25.000 euroko ordainsariaren bitartez. velando por sus derechos humanos fundamentales, dándoles una oportunidad de llevar una vida digna, lidiando contra las desigualdades que se les presentan. Eta ertzainak taldea bueltan da 1983 urtetik lehen aldiz bilduko dira haren kide klasikoetako 3 azken bira egiteko. Ordutik eman izan dituzte kontzertu solteak, baina ez modu ofizialean. Azkena gure alde izena izango du birak eta irailaren 29an emango dituzte xetasun gehiago prentsaurreko batean. Eta berri honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian, gero arte.